Arlusiet iztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Txolarre, izena, zoologian ploseidoen familiako eta paser eta petronia generoetako hegazti paseriformeen izen arrunta. Txikiak dira eta lumaje arrea eta moko sendoa dituzte. Uzeiren sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu txolarre hitzarentzat. Eliza txori, etxe txori, orma txori, parra txori, murru txori, harta txori, kurloi, lapur txori, garraio. Hainbat iztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Juan Cruz Igerabideren Ahuts bihurtu zineten nobelatik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testuinguruan kokatzeko. Eta ni txolarre ahul bat, hegalak hautsirik, hankak hautsirik, moko hautsirik eta batik bat bihotz ardibiturik.